gustatzen zait ohizko karreratatik aparte, mendin beste zerbait egitea, nire kaxa beste helburu batzuk markatzea eta beste erronka batzuk edukitzea. Zerbait interesantea eta motibatuko zitena, eta hola izan zen, pixkat gauzek behidatzen, liburuk eta hortik zehar, eta Chamonix Zermatt dun guztiekin borobil ezan, eta hola aurrera jo ginen. Zehazki ibilbidea ez nuen ezautzen, eta ez neuken oinez edo korrika inok egin gabe zeukenez, ez neuken ez zenbat denbora beharko zen, ez inolako erreferentzik, eta bai, aste bat aurretik, bi aste lehenago jun, eta handiken ibili nintzen pixkat etapatan rekorridoa ezautu, neurri hartu, neuzken zalantza batzuk argitu. Kilometroak nire erlojun arabera 110 atera ziren. Alturai dagokionez, nolai goraberai dagokionez, 8.000 metrotaratzen iritsi ilotzen, eta beste jesten. Orduan denea 15.000 metro gainberak, batutako gainberak. Ibilbide honi bere ezaugarri ematen dien datuko bidez, glaziarrak, glaziar, eta garaiera handi altuko ibilbide bat dela. Bai fisikoki eta psikologikoki batez glaziardan ibili behar horrek sortzen zuen estres puntu hori, oinarteko gogorra izan da. Krampoi zapatiletan funda modune jartzen ziren krampoi harin batzuk ziren, ibili nitunak, eta hoi gabe ezingo nituen glaziarrak guretzatu. Glaziarrak hori dauke ez. Gogorra dan garaien arriskutsue eta oso agresiboa, eta biguine daun garaien erabanekagarri. Fisikoki oso ondo behartzea, baina fisikoki oso ondo nagatik olako ariketa baten beti daude bajualdik eta momentu ditan buruek eutsi behar dio. Burue oso ondo nagatik gorputzek ezpalimadu ematen, azkenen gainberan jutentzea. Erdi eta erdi, fisikoa eta psikologikoa. Baina hau hontan psikologikoki balen zen, glaziarra gurutzatu behar horrek, bakarrik ibiltze horrek eta neke psikologikoa onditu egiten zuen beste dozen karrerakin konparatuta. Nire kezkak banituen. Gauez ondo orientatzea lortuko nun, glaziarretan ondo orientatzea lortuko nun. Suertez, esan behar dut, lagun bati esker, lortu zuen nolabait gauez argie piztuta utzi zezatela refugioetan. Orduan, netzako garbi izan da, bolako faro moduko bat izan ziren, bi refugioik, eta horrek orientazioa asko errestu ziten, asko lagundu ziten. Baina, bere zailtasunek baditu, ez? Azkenen iluntasunek tunel baten sartuta bezala zoaz, eta beti zalantza puntu daukezu, ez? Ondo nijoa, ez nijoa, eta lasaitasun hori ez duzu. Bakarrik, korrika bintza bakarrik egin dut. Gainean nire helburue eta nik egin nuen planteamendu ibilbide hau egiteko izan da ahalik eta autosufizientzik haundinakin egitea. Orduan, bi refugiotan bakarrik gelditu nintzen zerbait jateko,
bestela, bueno, bakarrik egin dut dena. Bueno, momentu kritiko bi, esango nuke bi ontziela. Alde batetik bat gauen, goizaldea, goizeko 3etan frontala pila bukatu zitzaizkion, eta ilunpen gelditu nintzen, tramo nahiko delikatua gelditzen zen hilo beharra, eta hor pixka gaizki pasan nun, denbora galdu nun hor. Eta gero, bigarren momentu txarra, eta igual txarrena izan zen, Refugio Bertol delakora hiloera bat, glaziarren hiloera luze bat da, eta horrian luze intzitzaiten, horrian nahiko gastatutan joan, ja eguardi ezan, eta nahiko nekatutan joan, eta hori luze intzitzaiten. Dena jaitsi liteke, dena hobetu liteke, baina ez, egin dut eta egin da ondo dau, ni gustua gelditu naiz. Eta baldintza nahiko onak eman die, bai eguraldin aldetiken, eta dena denbora txukun badala iruditzen zait. Momentu zetzai buruti pasare egin berriz egitea jutea. Bai, momentuz emaitzak ondo ateatzen, eta momentuz bintzat, temporada honi ezin diot gehiago eskatu, orduan, aber hola jarraitzen duten. Bai, kenduta Transvulkania 5. gelditu nintzena, bai, beste 4 karrera egin ditut, eta beste 4ak irabazi ditut. Ez dakit azitzen nio joan o zer, baina bai, aurten salto bat eman nun, beste maila bateko lasterketa batzuk egiteaz, eta momentuz emaitzak ondo ateatzen nahi die, eta lehen urtetik baita ere uste dut bai fisikoki eta nire honi hobeto bilatzen naiz, eta bai uste dut zerbait hobetu dutela, azitzen, ez dakit. Pentsatu nahi dut, oraindik muga, gorago, aurreago, ez dakit, oraindiken ibilbide bat, rekorrido bat eduki dezaketela hobetzeko, ikasteko, beste maila bat emateko. Nun egongo dan ez dakit. Nola, ez dakit, egunen bertan ikusiko da, aldan hobetona prestatzen ari naiz, eta, suertea dauketen, txukun iristeko, eta, gero ja egunen zehar, ikusiko da, ez gauzein nola ateatzen dira. Aldan honen aitean joa, beti bezala, eta dena ematea. Eta dena emate horren barrunen, aurten inoiz baino irikigoa dao, Kilian ez joa, eta inoiz baino irikigoa aurkitzen da, orduan, ez. Aurretik bintzat ez dut ezer firmatzen. Mentalidadea da aldan hobeto nahitea, eta aldan hobeto nahite horren barrunen sartzen da, irabaztea aukeren artean sartzen da.
minutu gutxi falta dira goizeko 4:00. Courmayeurren ahostan, Italian. Eguna argitzerako Kilian Jornetek hasiera eman dio egitasmo berri bati. Ene bizitzako gailurrak izendatu dituen mendikutun horien artetik, Mont Blancen egin ditu lehenengo bi saioak. Lehenengoan, eski zeharkaldi batean, Stefan Bros laguna galdu egin zuen amilduta. Bigarren honi gogoz ekin dio kataluniarrak, eta bakarrean. Kilianen asmoa, Courmayertik hasi, Mont Blanceko gailurra zapaldu, eta Chamonixera, Frantziara jaistea da, 3.900 metroko desnibela gorantz. Eta bakarrean eta motxila txiki batean sartzen diren hiruzpalau gauzekin, 2 kiloterdi, krampoiak, pioleta, argi txiki bat, 20 metroko soka mehe bat, eta elikatzeko barrita energetiko bat besterik ez, eta ura, litro erdira ere ailegatzen ezten boteiatxoa. Goizeko 5:30 Montzinoko aterpetxean zegoen Jornet, 2.500 metrora. Zaiena orduantxe hastekoa zen, glaziarrean gora lehenengo, eta hor, zorteko izan zen kataluniarra. Hotzak gogortuta omen zegoen glaziarra. Ekleseko bibakera igo ostean, zailtasunak. 4.000 metrora. Sokarekin rapela, jaitsiera, eta gero biai nominatatik gorantz. Bakarrean eskalatu zuen Kilianek. 60 graduko maldak, 5 graduko zailtasuna duten pasuak, eskalatzaileentzat ez da zaila, baina korrikalari batentzat bakarrean eta abiadura horretan beste kontu bat da hori. Goizeko 10 eta 4 Mont Blanceko gainean zen Kilian. 6 ordu eta 17 minutu behar izan zituen Courmayertik gailurrera. 4.810 metroko garaiera du Mont Blancek. Azkeneko zatian bide ireki behar izan zuen arrasto guztiak desagertuta baitzeuden. 5 minutuko atsedena besterik ez gailurrean eta ziztu bizian ipurdikoren batekin Kilianek sekulako jaitsiera egin zuen. Kilianek 2 ordu eta 19 minutu nahikoa izan zituen Chamonixera heltzeko. Guztira 42 kilometro eta denbora osoa 8 ordu 42 minutu eta 57 segundo. Mendizaleek bizpahiru egunean egiten dute zeharkaldi hori. Kilian 12 mezatara oso gutxigatik etzen heldu.